krisia eta murrizketekin batera, hezkuntza publikoaren egoerak nabarmen egin du okerrera. Azken hamarkadan ikasle kopurua, bete beharrak eta lan zama goraka doa sare publikoan. Artikulak, bekak eta txostena. Hezkuntza publikoan egoera zailean dauden ikastetxe gehiegi ditugu. Ezinbestekoa da horiei baliabide gehiago bideratzea. Behinbeinekotasuna 140%koa da. Horrela, ezin dugu jarraitu. Haurreskolak patzuergoaren etorkizuna kolokan dago. Gaur egun jaiotzen diren aurren 107%a bakarri matrikulatzen da, eta horrela jarraitu eskero, 6 urte barru 105%a bakarrik izango. Hezkuntza sailak eta Eusko Jaurlaritzak haurreskola partzuergoa doakoa izateko, konpromisoak hartu behar dituzte. Familiek hilero 200 € ordaindu behar izatea, astakeri bat da. 0-3 ziklo publikoa indartu behar da, bertan bera geratu behar dira, privatizazioa, kontroli gabeko diru laguntzak eta matrikulazioaren iruzurra. Haurreskola partzuergo, garden, unibertsal, doako eta publikoaren aldeko apostua egiten dugu. Hezkuntza bereziko hezitzaileok ere ez dugu etxiko. Hau da gure egoeraren errealitatea. Besteak beste, behinbeinekotasuna oso altua daukagu. Soldaten homologazioa gauzatu gabe. Ordezkoentzako udako kobrantzarik ez. Espezialiston azteko lanaldiaren ordu kopurua ere zehaztu gabe. 2011an gobernu honek eta sindikatu guztiek sinatu genuen aurre akordioarekin hau egin zuten. Ratioak jaitsi, erosa ahalmena berreskuratu, bajak ez igortu, langile gehiago eskoletan, jubilazio egoerak parekatu, lanorduak murriztu. Gobernuak ez du inoiz negoziatzeko asmorik izan. Gure konfrontazio faseak eraman ditu mai negoziatzaile batean esertzera. Gobernuak hezkuntza publikoak behar dituen gutxienekoak mailan jartzen ez dituen bitartean, greba eta mobilizazio dinamikekin jarraituko dugu. PP, PSek eta EAJak ez dute hezkuntza publikoan sinestu. Hori jakin badakigu. Horrezegatik langileon ardura da egoerari buelta emotea. Alderdi hoien borondate onaren zain bagaude, jai dugu. Jarrai dezagun Euskal Eskola Publikoaren alde borrokan.